itxita egongo da. Ezin duzu galdu, abenduaren 13tik urtarrilaren 5era zatoz Bilboko Gabonetako artisautza azokara. Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. HTak Irunen izango duen lotunea ez da 2040 arte gutxienez errealitate bihurtuko. Halaxe jakinarazi zion Frantziako gobernuak Espainiakoari, Oskar Puente garraio eta mugikortasun jasangarri ministroak atzo Madrilgo senatuan ezagutzera emandakoaren arabera. Uxue Barkos gero abaiko senatariak Parisko gobernuaren jarrera onartezina dela gaitzetsi zuen. Puenteko bestalde, Moncloak Euskal Y-koaren eta Ipar Euskal Herriko HT sarearen arteko konexiorako lanak bizkortzeko ahaleginak egingo dituela azpimarratu zuen. Eguerdion guztioi. BSH-ko langileek elkarretaratza gauzatu dute gaur eguerdian Iruñean, Eskirozeko lantegiaren itxiera gaitzesteko. Orain guk daukagu arazoa, baina uste dugu Nafarroako industria sektorearen desegitea kezkatzeko moduko arazoa dela. Zunzundegi Akziona energia daukagu adibide. Hau dela eta Nafar gizarteari eta bereziki gure instituzioei egin nahi diegu deialdea. Gure aldarrikapenen babesean ateratzeko. BSH no se cierra, ez itxi! 2017an etaren armagabetze prozesuan parte hartu zuten bakegileek euren haserrea adierazi zuten pasaden astelenean eta garaian Inigo Urkullu buru zuen Eusko Jaurlaritzak prozesuaren inguruko gezurrak plazaratu zituela gaitzetsi zuten. Honen harira, atzo gai honen inguruan lakuak adierazpen berririk egingo zuela gaineratu zuen Maria Ubarretxena bozeramaileak, Jaurlaritzak jada 2019an esan beharrekoa komunikatu baitzuen argitaraturiko txostenean. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Eusko Jaurlaritzak ez du ezer berririk gaineratuko bakegileen eta etaren armagabetze prozesuaren aferari dagokionez. Halaxe jakinarazi zuen atzo Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuaren bozeramaile den Maria Ubarretxenak astelenean bakegileek Baionan egin zuten agerraldian Urkullu lehendakari ohiaren gobernuak gezurrak plazaratu zituela salatu ostean. Jaurlaritzak argi utzi du ez duela berririk gehitzeko etaren armagabetzearen inguruko eztabaidan. Bakegileek atzo egindako adierazpenei erantzunez, Maria Ubarretxena bozeramaileak gaur azaldu du 2019an argitaratutako txostenean Jaurlaritzaren posizioa eta jardunaren azalpena zehaztuta daudela. Asteroko ohiko agerraldian Ubarretxenak argi utzi du Jaurlaritzak bere garaian egin zuen txostena 120 orriko txosten bat dela prozesu guztiari buruzkoa. Ubarretxenaren hitzetan txosten hori publikoa da eta hortaz Jaurlaritzak esateko zeukan dena esanda dago txosten horretan. Bakegileek Jean Noel Etxeberri Txetxek Baionan egindako adierazpenen bidez adierazi zuten astelenean Eusko Jaurlaritzak 2019an plazaratutako etaren armagabetzeaz eta desegiteaz egindako kontakizuna faltsua eta interesatua izan zela. Orain, 5 urte geroago, bakegilek kontakizun propioa aurkeztu dute, helburu gisa hartuta 2017ko urtarriletik apirilera bitartean egiaz zer gertatu zen agerraraztea. Bakegileen arabera, dokumentuak bakegileen asmoei buruzko gezur onartezinak biltzen ditu eta puntu askotan errealitatearen kontrako kontakizuna eskaintzen du. Bakegileen hitzetan Eusko Jaurlaritzak ez zuen inoiz zaiengan konfiantzarik izan eta ez zuen sinetsi bakegileek Frantziako agintariekin goi mailako elkarrizketak izaten ari zirenik. Halaber, bakegileen lana aitortu nahi ez izana ere leporatu diote. 2019ko balorazio txostenean bakegileek salatu dutenez, Jaurlaritzak izan ez zuen rol bat aitortu zion bere buruari eta horrez gain bakegien asmoi buruz gezur onartezinak idatzi zituen. Era berean, bakegientzat bereziki mingarriak izan ziren Michel Beroko Irigoin zenaren inguruan egindako adierazpenak. Etxeberrik eta Beroko Irigoinek agiria plazaratu zuten orduan Eusko Jaurlaritzaren bertsioarekin guztiz kontra zeudela adierazteko. Aldi berean, jakinarazi zuten garai egokia iristean bi aldeen arteko bilkuren xehetasunak argitara emango zituztela. Aurten Lusoko operazioan parte hartu zuten bakegilei buruzko auzia izan da Parisen eta armagabetze garaian karguan zeuden Frantziako agintari batzuek lekuko gisa deklaratu dute. Bestalde, beste agintari batzuek prentsan egindako adierazpenek bakegileen rolaren aitortza berretsi dute eta adierazi dute elkarlanean jardun zutela agintariekin konfiantza harreman bat izanik.
Hori dela eta Noel Etxeberrik eta Michel Beroko Irigoinek 2019an ezin izan zituzten elementuak orain argitara eman dituzte beren bertsioa eskainiz. Bakegilek iragarri dute dokumentuak artxibatzeko asmoa dutela Lazkaoko Beneditarren Fundazioan, Lapurdiko Artxibategian, Gogora Institutuan, Lois Joinet Institutuko Artxibategian eta Olaso Dorrea Fundazioan. Dokumentuek bakearen eta armagabetze prozesuaren historia eta egia ezagutarazteko garrantzi handia izango dute. PSE Gernikako estatutua berritzeko prest agertu da, baldin eta erabakitzeko eskubidea kontuan hartukoz bada. Hori adierazi du Araba, Bizkai eta Gipuzkoako alderdi sozialistak atzo ezagutzera emandako txosten politikoan islatutakoaren arabera. Berretsi berri duten Eneko Andueza idazkari nagusiak eta Pau Blasi PSEko programa eta prestakuntza idazkariak aurkeztu zuten dokumentua. Anduezaren arabera, gai hori ez dago euskaldunen lehentasunen artean eta berau alde batera uzteko eskatu die EAJ eta EH Bilduri, naiz eta bi alderdi hauek Gasteizko Legebiltzarrean duten ordezkaritzak gehiengoa osatu, 75 parlamentaritik 54 abertzaleak izanik hain zuzen ere. Igeldo ez da Donostiako auzo bat izango hemendik aurrera. Gipuzkoako Foru Aldundiak onartutakoaren arabera, tokiko erakunde bihurtuko da eta udalerri izatera iritsiko ez den arren, orain arte baina eskumen gehiago izango ditu. Bizkaian lortu dute 2025ko aurrekontuak aurrera irtetea ahalbidetuko duen adostasuna. Izan ere, EAJ eta PSEek osaturiko Foru Gobernuak eta EH Bilduk akordioa itxi zuten atzo eta koalizio subiranista abstenitu egingo da bozketan 33 milioi euroz osaturiko proposamen sorta zabal baten truke EH Bilduk ohar baten bidez jakinarazitakoaren arabera. Gobernuak EH Bildu eskaini diona izan da orduko erreferentzia ekonomikoren erdia. Beraz, Bizkaian ontzat joden erreferentzia hori, aurrekontuaren 1,6 inguruko erreferentzia ekonomiko hori, Eusko Jaurlaritzak ez du ontza jo, eta oso behetik kokatu da, erdira ere ez da iritsi. Ustez horrek demostratzen du gobernu honek, Eusko Jaurlaritza honek ez duela borondatea real bat izan EH Bildurekin akordio batea iristeko kasu honetan. Abiadura handiko trenaren eraikuntzan beste atzerapen baten berri eman dute Euskal Autonomia Erkidegoan. Izan ere, Frantziako gobernuak ezagutzera eman duenaren arabera, Irungo lotunea ez da gutxienez 2052 urtera arte errealitate bihurtuko. Oskar Puente Espainiako garraio ministroak azaldu duenez, Frantziak baieztatu du abiadura handiko trenaren lotura ez dela Irunera iritsiko gutxienez 2052 arte.
Ministroak Espainiako Senatuan azaldu duenez, Espainiako gobernuak indar handia egin du Euskal Y eta Ipar Euskal Herria elkartuko dituen abiadura handiko trenaren konexio lanak azkartzeko, baina Frantziako gobernuak hainbesterako lehentasuna ez diola eman adierazi du. Oskar Puentek Frantziako gobernuaren konpromiso falta kritikatu du. Hala ere, aitortu du herrialdeko egoera politiko ezegonkorrak proiektuaren eragina izana. Puentek azken urteetan egindako aurrerapenak nabarmendu ditu. Peperen gobernuak egindakoa 2,5 aldiz biderkatu dela azpimarratu. Euskal Y-arekiko loturari dagokionez, Puentek adierazi du garraio ministerioa aztertzen ari dela Nafarroako lotura nola egin. Gasteiz eta Ezkio bi aukerak direla berretsiz. Gauzak horrela Euskal Y-arekiko lotura kasu guztietan gauzatuko dela bermatu du ministroak. Beharrezkoa izanez gero egungo behin-behineko ibilbidetik eginda ere. Araban 2 proiektu fotovoltaiko berri aurkeztu dituzte. Plan hauen arabera, 13.812 eguzki plaka instalatuko lirateke Gasteizen eta Oionen. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak argitaratu duenez, 2 proiektu fotovoltaiko berri aurkeztu dira Araban eta aldez aurreko administrazio baimenaren eskaera eginda dagoeneko. Bentaja Solar 8 enpresak 10.452 paneleko eta 4,6 megabateko potentzia duen parke fotovoltaikoa eraiki nahi du Gasteizen. Bestalde Bailen Energia konpainiak Oionen 2 parke fotovoltaiko eraikitzeko asmoa du. 3.360 plaka eta 2 megabateko potentziarekin guztira. Gasteizen eraiki nahi duten parkeak Fragaria Solar izenekoak 3,7 milioi euroko inbertsioa aurreikusten du plakak instalatzeko, honi lotutako beste azpiegitura batzuez gain. Aurrera jarraituz gero plantak ia 5 hektareako azalera hartuko du. Oionen dimentsio bereko 2 parke sortzeko asmoa du Bailen Energia enpresak. Bakoitza 1.680 modulokoa eta megabat bateko potentziarekin. 3,14 hektareako azalera hartuko dute guztira 2 parke hauek, eta 1,12 milioi euroko kostua izango du bezik gabe. Iragarkia Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu eta 20 eguneko epea zabaltzen da interesdunek proiektuaren dokumentazioa kontsultatu eta egoki iritzitako alegazioak aurkeztu ahal izateko. Atzo arratsaldean ospatu zen Tolosan .eus domeinuaren 10. urteurrena. Ekitaldian, orain arte fundazioaren lehendakari izan den Iñaki Goirizelaiak kargua utziko duela adierazi zuen eta hori dela eta omenaldia ere egin zioten. Momentua heldu dala eta bihartik aurrera lehendakari esatari utziko diot, pozik noa, lasai noa, soseguz noa, .eus domeinioa osasuntzu hasi egindalako, indartzu, ziberseguroa, egonkorra eta etorkizun bikainarekin. Baina mesedez, denon artean jarrai dezagun .eus domeinioa zaintzen eta garatzen. Mila. Nafarroako gobernuak 256 lanpostu berritan profil elebiduna ezarriko duela jakinarazi du. Hau da, kargu horiek betetzen dituzten pertsonek euskeraz eta gazteleraz hitz egiteko gai izan beharko dira. Behatokiaren ustetan ordea, kopuru hori ez da nahikoa euskarazko gutxienezko arreta bermatzeko.
Irulegiko eskua herritar ororentzat dago ikusgaia da. Nafarroako museoko historia aurreko aretoan dago kokatuta eta toki hori behin-behineko espazioa den arren bera bisitatzeko aukera du gerturatzen den edonork. BSH-ko langileek elkarretaratzea egin dute gaur eguerdian Iruñean, Alemaniako enpresak eskirotzen duen lantegia itxi egingo duela aditzera eman ostean. Informazio gehiago dauka Irune Rejanok. BSH Ezkirozko langileek atzo jakin zuten haien lantegia itxiko zutela eta honekin batera 655 langile kalean geratuko zirela. Ez usteko albistearen aurrean informazio batzarrak egin ziren lantegian, egoera zertzeko eta itxieraren aurkako lehen adierazpenak egin ziren, bai esparru sindikaletik, bai politikotik. Itxieraren aurka protesta egiteko langileek elkarretaratzea egin dute asteazken eguerdian Nafarroko parlamentuaren aurrean eta manifestazioa ginen dute larunbat honetan Hiriburuko kaleetan. Izan ere, elkarretaratze aurretik Nafarroko gobernua BSH Ezkirozeko zuzendaritzarekin bildu da. Orbaizeta, Superser, Safel, Agni, Ufesa, orain dela 30 urte Alemaniar multinazionalak hartu zituen guztiak BSH markarekin, gaur egun Bosch, Siemens eta Balai. Guzti honengatik ezin dugu onartu Nafarroan oraindik dirauen lantegi bakarra desagertzen ustea. Multinazionalaren erabaki hau ez du BSH lan egiten dugun pertsonengan bakarrik eragina izango. Gurekin lan egiten duten beste lantegi askotan ere, lantegi hornitzaileak, lantegi laguntzaile eta zerbitzu lantegiak adibidez. Guztira 1000 familia inguru. Ondorioz, erabaki hau Nafarroako industria sektoreko izugarrizko kolpea suposatzen du. Iruñean ere, elkarretaratzea egin dute gaur goizean, administrazioko langilei familia legean aurreikusitako berrikuntzak aplikatzea aldarrikatzeko. Esteila sindikatuko kideak Nafarroko jauregiaren aurrean elkartu dira, gobernuari behingoz familia legea aplika dezan eskatzeko. Espainiako gobernuak 2023an langileen lan kontziliazioa hobetzeko araudia onartu zuen errege dekretu bidez. Hala ere, sindikatuak salatu duenez, dekretu hau ez da funtzio publikoan aplikatzen. Horregatik, Nafarroko hezkuntza publikoan ere hobekuntzak ezartzeko lanean jarraituko dutela argi utzi dute. Esteila sindikatua Nafarroko jauregiaren aurrean elkartu da gobernuari familia legea aplika dezan eskatzeko. Sindikatuak jakitera manduenez, Espainiako gobernuak 2023ko uztaileko hauteskunden aurretik langileen lan kontziliazioa hobetzeko araudia onartu zuen errege dekretu bidez. Modu honetan familia tipologia guztiei lekua eginez. Dekretuak lan baldintza edo baimen batzuetan hobekuntzak ezartzen ditu. Horien artean, berrikuntza nagusiena, 8 asteko guraso baimena izango litzateke. Haurrak 8 urte beterte hartu daitekena. Salatu dutenez, baimen hau ordaindu gabekoa da, naiz eta Europak baimen honek soldatapekoa izan behar duela argi esan zion Espainiako gobernuari. Adierazi dutenez, Espainiako gobernuak ez duenez araua betetzen, Europako batzordeak araua hauste prozesu bat ireki du. Dena den, sindikatuak jakin berri du Bartzelonan epaitegi batek kontziliazio zuzen arauak ezartzen duen bezala 8 asteko guraso baimena ordaintza ebatzi duela. Urte eta erdi pasa ondoren, Nafarroan bazterkeria jasaten jarraitzen dugu. Errege dekretu hau funtzio publikoan ez baita aplikatzen. Aitzakitza darabilte langileen estatutu berriaren baitan onartzea aurreikusten dutela. Nafarroako gobernuaren eraginkortasun falta tarteko, estatutu honen diseinua atzeratzen ari da, langileen eskubide urraketa izugarria ematen ari delarik. Nafarroan, administrazio publikoan dihardugunok, ez dugu baimen hoietaz disfrutatzeko eskubiderik. Esteilasek gogor salatu du Nafarroko langileen lan baldintzetan sortzen ari den desoreka.
kasu honetan funtzio publikoko langileen kaltetan. Beraz, familia legea aplikatuko duen langileen estatutua lehenbailen argitaratu dezan eskatu dute. Eusko Jaurlaritzak ia 4.000 postu aurreikusi dituen lan eskaintza publiko bat onartu du. 2025 eta 2027 bitartean argitaratu eta kudeatuko dituzte postu hauei dagozkien deialdiak eta hezkuntza eta osasun publikoan lan egiteko izango dira batez ere. Eusko Jaurlaritzak 3.949 lanpostuko lan eskaintza publiko bat onartu du. Deialdi publikoak 2025-tik 2027 bitartean egingo dituzte, batez ere osakidetzan eta hezkuntzan postuak eskainiz. Jaurlaritzaren arabera, enplegu publiko egonkorra sustatzea da lan eskaintzaren helburua, kalitatezko zerbitzu publikoak bermatzen jarraitzeko. 1.896 lanpostu eskainiko dira osakidetzan, 1.056 hezkuntzan, 420 administrazio orokorrean eta honen erakunde autonomoetan eta 525 ertzaintzan. Beste 62 lanpostuak Eusko Jaurlaritzaren informatika elkartean, Euskalmeten, Euskadiko Orkestra Sinfonikoan eta Bisesan eskainiko dira. Lan eskaintza honekin Eusko Jaurlaritzak berpiztu 2020-2024 programarekin aurrera egiten du, Euskadiko ekonomia eta enplegua suspertzeko helburuarekin. Iragarritako lan eskaintza publikoari datozen urteetan onartuko diren plaza berriak gehituko zaizkio Jaurlaritzaren arabera. Lab sindikatuak lan eskaintzaren berri ez ematea leporatu dio Jaurlaritzari eta salatu du eskaintza publiko horrekin ez dela behin-behinekotasuna 8%tik jaistearen helburua betetzen Europako Batasunak 2024ko ezarri zuen moduan. Elak bere aldetik osasun sailak behin-behinekotasunari buruzko datuak makillatu nahi dituela eta erreala ez den egoera bat ikusarazi nahi duela salatu du. Izan ere sindikatuaren arabera mahai sektorialean lehen arretako murrizketak proposatu ziren honen egoerari aurre egiteko proposamen bakar moduan. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko langileek 4 eguneko greba egingo dute datorren urte hasieran. LABS, TEILAS, ELA eta Komisiones Obrerasek egin dute deialdia. Lanuzteak urtarriaren 22 eta 23an eta otsailaren 26 eta 27ako daude aurreikusita. Nafarroan, greba deialdia luzatu dute sindikatuek desgaitasunen sektorean datorren abenduaren 19irako. Mobilizazioa hitzarmenaren negoziazio prozesuan aurrera pausoak eman daitezen gauzatuko da. Negoziazio mailan ordezkaritza duten sindikatu guztiek, ELAK, LABek, Komisiones Obrerasek eta UGTek greba deitu dute desgaitasunen sektorean, patronalak eta Nafarroko gobernua, sektore hori finantzatzen duena, lan baldintzak hobetuko dituen eta erosteko ahalmena bermatuko duen hitzarmen bat negoziatzera behartzeko. Nafarroko desgaitasunaren sektoreko hitzarmenaren negoziazio maila aurtengo otsailaren 24an eratu zen. Ordutik, 2 astean behin bildu dira sindikatuak, erakundeak eta ANAP. Sindikatuen esanetan, ia urtebeteko negoziazioaren ondoren, entitateen eta Nafarroko gobernuaren proposamenak plantillaren pobretzea dakar. Langileek adierazi dutenez, nekatuta daude benetako negoziazio edukirik gabeko bilerekin. Ia urtebete igaro ondoren,
Ez da lau sindikatuek aurkeztutako plataformara hurbiltzen den proposamenik egin. Sektore hori Nafarroako gobernuaren menpe dago zuzenean, eta diru publikoarekin sostengatzen da. Hau da, erakundeek ez dute dirurik jartzen beren irabazietatik lanbaldintzak hobetzeko. Gehitu dutenez, oraindik ere 102ko soldata igoera eskaintzen dute. KPIa izandakotik oso urrun, eta ez diete gainerako proposamen sozialei erantzuten. Egoera horren aurrean, negoziazio mailan ordezkaritza duten sindikatu guztiek grebara deitza erabaki dute abenduaren 19an hitzarmenaren negoziazioan aurrera egiteko. Patri Urkizu idazle, irakasle eta ikertzailea hilda gaur. Euskal literatura eta kulturan murgilduta jaso zuen bizitza lezoarrak eta arlo honetako erakundeetan ardurak ere izan zituen Eusko Ikaskuntzako Hizkuntza eta Literatura Saileko zuzendari gisa kasu. 78 urte zituela zendu da gaixotasun baten ondorioz. Katea ez dela eteniko ikusten eta euskararen etorkizuna ere ez. Viva la música eta gora euskara. Pasaden larunbatean Donostian ate irekien jardunaldiak burutu zituzten Tabakaleran. Abenduaren 13an eta 14an Tabakalerak ateak ireki ditu normalean itxita dauden ateez bestalde geratzen dena bisitarazteko. Asteburuan zehar edonork aukera izan du kultura garaikideko zentroaren txokoak arakatzeko. Artisten gunea eta bertako egonaldi programari esker lanean ari diren sortzaileen jarduna ezagutzeko eta askotariko ekintzetan parte hartzeko. Erakusketeetatik hasi eta sorkuntza tailerreraino bertako eta nazioarteko artistekin hitzaldiak, zeneko ikuskizunak eta askoz aukera gehiago ere egon dira. Irekien asteburuak Tabakalera definitzen duen mundu artistiko eta kulturalaren ikuspegi osoa eskaini du 2 egunetan zehar. Ostiraleko jarduera programa Elias Kerejeta Zine Eskolan hasi da bertako ate irekien jardunaldiarekin. Arratsaldean Tabakalerako artisten guneak ateak ireki ditu, bertako artista egoiliarren estudioak bizitatzeko parada eskainiz. Ate irekien 2 egunetan publikoak gune horretan lanean ari diren artistak ezagutzeko aukera izan du, bai eta egonaldi programen bidez garatzen ari diren proiektuak ere. Programa propioak zein beste erakunde batzuekin elkartrukerako edo lankidetzarako proiektuaren emaitzak aurkeztu dira. Abenduaren 14an larunbatean egintzaleak 2024 egitearen kulturari buruzko topaketa izan da, non teknologiaren, sormenaren eta ezagutza partekatuaren inguruko lankidetze praktikak biltzen diren urtero. Tabakalerako zinemak ere bat egin du ate irekien asteburuarekin. Zinema ikasleen lanak ikusteko saio berezia eskainiz. Nest 2024 topaketaren film labur irabazlea ikusteko aukera egonda, eta urtengo edizioko making ofa ere aurkeztu da. Guzti hau musikarekin girotuta egonda DJ Nayu, Putasamak eta Lamia Mariren emanaldiekin. Abian da Fermin Muguruzaren munduko bira. Biarritzen ospatu zuen lehenbiziko kontzertua eta bertan izan zen Koldo Otamendi. Fermin Muguruzak Biarritzeko Atabalaretoan abiatu du kontzertu bira. Inigo Muguruza anaiak 60 urte beteko zituen eguna probestu du Muguruzak bira abian jartzeko. Horrela anaiari kinu eder bat eginez. Atabalaretoan lagun eta musikariekin bat egingo du bira abian jartzeko. Eta datorren ostiralen eta larun batean abiatuko da bida ofizialki Bilboko Miribilan eskainiko dituen 2 kontzertuetan. Gerora, 2025an mundu mailan ariko da kontzertuak eskaintzen, azaroan Iruñan amaitzeko kontzertu bira erraldoi hau.
Datorren erreportajean, Atabalaretoan bizitakoa ikusteko aukere izango duzue. Hemen, Hamaika Telebistan. Gure aldetik besterik ez gaurkoz. Gogoratu Hamaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazio gehiago jakin nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.